Bai, bueno, jende lanean aspalditik, ez? Ja, hilabeteak dira, hilabete ugari jendea zizila lanean, antolaketa lanetan, baina gila da, bueno, batez ere ikusi da Sanferminak amaitu direla, eta honek ere mandigu bultza bat, geratzen direla marregun atortxu hasteko, eta ikuste duzunez, ba, hemen, bago mugimendua, ja, lan talde guztiak ja gerturatu dira lakuntzara, bakoitza bere lanetan, egun horietako, ba, ustailaren 27tik 30ra egingo den lan guztiak aurreratzen, egingo den prestaketa lan guzti horiek, ba, azken puntadak ematen, eta, ba, bueno, ba, bai, mugimendua hemen egoten gara gauta egun, hasiko azken prestaketekin. Ikuste dira karpak, ikuste dira eszenatoki handiak, eta, bueno, ja, pixka bat, ba, bizia ematen, ez? Horrein ikusten dugu, ez? Bai, daude ja eszenatokiak ez daude amaituta, baina, bueno, daude ja montatuta, eta ja ikusten dugu, ba, hemendik 10 egunetara, kriston, esaten dugu, Euskal Herriak sekula ezagutu den elkartasun jaialdirik handiena, ba, hemen izango dugula. Falta dena eta oso garrantzitsua dena dira oraindik txandak. Atortxu hogei hau erronka erraldoi bat da, ez? Lau egun, laurogeita lau kontzertu orain. Horrek ze suposatzen du, auzolan erraldoi bat. Eta egia esan, jende erantzuten ari da, jende apuntatzen ari da, baina 6.817 txanda behar ditugu, hori izugarria da, orduan oraindik falta zaizkigu lortzea. Orduan jende animatzea jendea oraindik ere izena ematera, eta azpimarratzea txanda horiek gabe atortxu rock erraldoia bateratzea, asko komplikatzen dela, eta oraindik ere behar dugula azken bultzada hori. Urrengo asteburua izango da potentea, konbidatzen dugu ere mundu guztia urrengo asteburu horretan etortzera azken muntai lanak egitera, baina batez ere apuntatzea bai atortxu egun horietako txandetara, eta baita ere ezaztea atortxu ez dela amaitzen uztailaren 30ean, baizik eta amaitzen dela ja dena garbi eta dena bilduta dagoenean. Atortxu rock jaio zen duela 18 urte bi helburu argirekin, zela alde batetik elkartasun ekonomikoa, hau da, dispertsioa eta urrunketa pairatzen duten senide guzti horiei elkartasun ekonomiko bat ematea, eta bestea da salaketa. Euskal preso politikoak, ieslariak eta deportatuek pairatzen duten egoera hori, ba, salatzea eta mahai gainean jartzea. Kontzertuekin lortzen dugu, bai, baina uste dugu, eman behar dugula, alako jaialdi erraldoi bat antolatuta, lakuntzan milaka pertsona batuta, hori baliatu behar dugu, benetan zeozer ikusgarria egiteko. Eta zeozer ikusgarri hori izango da igandeko ekitaldia, izango dela ordu batean berien gunean, kontzertu nagusien gunean, eta nahikoa da etxera lelopean egingo dena. Eta hori da islatu nahi duguna, ez? Hasi ginen duela 20 edizio, frontoi txiki batean, jende gutxagorekin, begira zertara iritxe garen, laguneko jaialdi bat, 85 talde, zerbait erraldoia, baina nahikoa da. Guk ez dugu hau egin nahi, eta nahi duguna da Euskal Herriak bizizan duen gatazka armatu horrek sortu dituen ondorioak konpontzea. Eta ondorio horietako bat, eta ondorio guretzako oso garrantzitsua da, ba, euskal preso politiko guztiak, ieslariak eta deportatu guztiak etxera etortzeko aukera izatea, hau da, etxera ekartzea eta behingoz egoera honekin, ba, amaitzea.